Ze ikusten dute nire begiek, betaurrekoetatik garago. Azteko momentu honenak. Sua. Zer? Hola, egunon! Zuek ezer ez baduzuen itxizen arkeak. Gaztean ere moketa lehiaketa egiten dautero. Sekulako txistea. Oazen aurrera mesedez. Bueno, nahikoa da. Jode. Bera penak milu zen. Aste honetan, dortoken inguruan aritu dira izketan. Dordokak zu. Haze zarata. A ber, egin. Dordokek klitoriserako ie. Orduen ez da erreproduzitzeko bakarrik. Gozo-gozoa ere bai. Gozo-gozoa ere bada, ordun da. Ambo! Orain ni gelditu nahi zitzik gabe? Kusiko duzu orain. Orain, hau oso ona da. Ze animalia da hau? Guakamaioa. Ta zelan dakizu? Guakamaioa da la costa. Pensatzen hori tonto naizel. Guakaban, Kuban. Nola egiten du? Kuban, Kuban. Zure ematen dezu azalpena eta oso argi dago, igual Kuba zan. Puntua galtzeko arriskoa, Pantxonek arrazoia du. Baina badakizu ez zer izan den aste honetako honena? Bakirona, hola, danan artean, eta humoria. Erta. Makillajea. Makillajea, hori orain arte ez da aipatu, begira. Eta bai, zue biloko. Bai, zue biloko. Hori oso espontaneoa izan da. Imintzioka, hasi garaia. Falta zena, Antxon ere imintzioka. Igual. Bi bazu. Nire ustez, nahikoa izan dugu, ezta? Bagoaz. Bagoaz, ez? Bagoazen. Agur! Animo!